Aurrak ederrak, aurrak ederrak zerate. Don Filiperen, semea daba gerade. Pasazatizte, onoko zubi txarrontan. Pasako bera, onoko zubi txarrontan. Aurrenekoa pasalitezke, azkenekoa presoa. Aurrenekoa pasalitezke, azkenekoa presoa. Sistema honen kontra derrigorrezko edalako joetie. Instituzioetatik kanpo dauen leku autogestionatu baten ikusten iralabi izango zala, hostia. Horregatik. Urtien junto ginen abainoko gazte pilo bat, eta batxarra batzun hosti nabak egin nun Galindezeko morrein etxea okupetien. Eta okupau gendun, eta arrezkero, hasi genduzen obrak, egin genduzen obra guztizien guk, eta hasi zen hor gure reivindikazioak eta gure borroka gaztetxein alde. Lehengotan hasi ginen kontzertuek, zinea, antzerkiak, umentzako jolasak eta abar gauzak antolatzen, ezta? Gaztetxea! Gaztetxea! Bitartean goiko pisuetako lanak egiten jarraitzen genuen. Azpimarratu nahiko nuke adin desberdinetako jendeak ateak zabalik izan dituela eta izango dituela. Gaztetxeko inaugurazioko egune, zen unbun, egon zen jente pilo bat, edade guztizetakue, eta gero inez beste aktibidade batzuk, kontzertuek, antzerkisek, horra jente gazti jute zen gehiago, eta, por ejemplo, bertso bezkaizek, afaizek, horra edade guztizetako jente jute zen, zanarra, gaztiek, gurasuek, egunek, nanetik. Eta ja izen zen unbun izan, zizien eiken eskoletako txokolatadak, eta eskola guztiko jenti etortu zen hona, ume guztizek, da hori gurasuek hemen egote ziren, da hori herri zentzat da gaztetxat izen dala hoztu. Da hori izan bere leku hartu dagoela gaztetxik, bere leku dago da.
alkati horrez geratu zen flipote. Edonon jaiotzerakoan, bizitza agurtzen besterik esperean, etorkizunaren ikusten erakusketa baten, negarrez hasten da, eta gurasoak pozik oraindik, eta umean negarrez uruaka, Abainoko gaztetxik nemozkuen aukera tinko bat izan da Abainoko usuna guztitako jentie, elkar batzie. Belaunaldi desberdinako jentie esperientziak elkartrukatzie, eta nik uste dut izan dela gazte eta sarrak abaresteko erarik originalikoa. Zaten da, eta zerite guztiak triste, denak oso triste gaude, eta defultura izirik, duzi-duzi-bitako, bizitzaren zorakeriak, azabukatu negarrez, hauxe dut hauxe, Lohadia inguria amaren alzua